Iritsi da Urmuga Besaidera. Euskal Herria alderik alde zeharkatzen duen 21 etapako mendi ibilaldi musikalak 6. aldia du aurten. Besaide ez da edonolako geldilekua, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia batzen dituen puntua da eta mendizale askorentzat Euskal Herriaren bihotza. Bihotz, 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 esaidazu bihotz, zein isiltasun aitorrez zinetan, aztu nuen bihotz, naizena oroitarazten zidana. Mendian esperientzia zabala duen Pasaitar, Nafarroan bizi den, baina oinatirekin lotura estua duen mendizalearekin gaude hemen. Felipe Uriartek gaurko ibilbidea egin du Durangotik Besaidera eta gero Arrasatera jaitsiko dira. Felipe, zer moduz joan da gaurko etapa? Durangotik ez geha abiatu, Urkiolatik baino. Eta nahi genuen goizago atera, baina hainbeste maite gaituzte Durangoarrak, han hitzaldi bat eman digute argituz Basilikako, Urkiolako Basilikako teilatuak hain zuzen Urmuga diela, hau da alde batea ikusten jarretzen baldin batzea Basilika, zure eskerreko teilatutik urak jausten dira Mediterranera, Ebrora eta Mediterranera, eta berriz eskumakoak jausten dira Kantaurira. Eta hori zela etapa, baita ere hainbat kontuk, garai aietakoak kontatu digute, eta nahi baino berandu heldu geha eta orduan bero pixa pasa dugu. Eta aurreko etapetan ere parte hartu duzu, gaurkoa okerrez banago 6. da. Zer moduz joan dira aurrekoak? Ongi. Lainoa eta xinimidi izan dugu iregunetan zoragarri biltzeko, bikaina. Oso politia izan zen hasera ustailak 11an eta gainengo ezeko zeitan gaintzatik, Arabarko Maiopetikan, Gaizka Abantzabale Geibartarra eta biok, jaso behar genuen jendea orduñan. Aipatu duzu euskara, aipatu duzu herrigintza, pentsatzen dut horiek izango direla Urmugako balioetako batzuk, zu sortzailezaren aldetik. Baliorik handiena. Zer da zuretzat? Hori Urmuga da, Urmugaren geografikoki badakizu zer da Urmuga. Da ertz bat datorrela Burgoseko mugatekan eta bukatzen duela Iruderreke mailan. Eta zu mendebaletikan ekialdera oinez etortzen baldin batzea emaitezekunetan zure ezkerrera jausten diren urak ertz hortatik jaisten dira Kantaurira eta eskumara jaisten diena Ebrora eta Mediterranera. Orduan Urmuga mugak badakizu. Gaur egun estatuak inventatu diela eta mugak die herriak bereizten dutena. Baina gurentzako urmugalarientzako Urmuga da ari bat, eta ari horrekin musikaz eta oinez nahi dugu josi. Araba eta Xuberua, Lapurdi eta Baxe Nafarra. Nafarroa eta Gipuzkoa eta Araba. Orduan, hori da, eta nola egiten dugu hori? Oinez eta musika herri txikitara Urmuga geografiko horren ondoan dauden herritara ematen. Aurten beste lelo bat hartu dugu eta ari gea jarraitzen Iruñako erresumaren nolabait antzinako lurraldeak. Zeren izten ziren hasi gea ondala gutxi, hasi gea gaztelugatzen eta egun hauetan bukatuko dugu non eta San Juan de la Peña. Jakan ondoan, zeren orduan hori dena Iruñako erresuma zen. Aipatu dituzu mugak, oraintxe bertan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa batzen dituen muga batean gaude, Besaiden. Zer esan nahi du zuretzat Besaidek eta pentsatzen dut mendizale hontzat oro har polita izango dela, ezta? Bai, mendizale gizarteren biztanle edo ale bada, eta, aprobetxatzen duten mantean dira zuela izan,
botatzeko bota edetena, ez? Eta nik uste, hau da, nolabait ere aldarrikatuko nahi nuke, mendizaleok ez gehala borrono batzuk. Herri hontako bideak oinez zabaltzen ditugunok, eta gure herriak maite ditugunok, eta gure kultura. Besaide, Urmugarentzat ere, geldialdi berezia da? Bueno, momentu honetan, bai berezia da, noski. Beti gure historiaekin zer ikusi duen mendizaleen historiaekin zerbait lotura duena, noski eta Besaide, hartu dugu nola bete gure zilborra bezala, ez? Eta, edarra da, hemenotia. Mendia kultura batu eta denak batera hilabetea pasatzen duzu etapaz etapa. Bai, hilabete, 20 egun hilabete. Bai, baina gutxi. Eta bai, ongi, aurten oro bar, hain arte bukatzen genuen Isaban, herrian, han, Pirineo aldean, aurten ere Pirineotan bukatuko dugu, baina bestaldean, Xuberoan, Santa Grazin. Orain arteko etapetan parte hartu duzu, nola ikusten dituzu geratzen direnak? Nola ikusi? Bai, parte hartuko duzu horietan ere? Hoi ja, gaur hemen nago, oraindik Arrasatara jetxi behar naiz, gero-gerokoak. Bizitza gupida gabe honetan, zarerik ez dago, errutinetan babesten naiz baina. Ni uste dute oso ekimen ederra dela, ez? Alde batetik lotzen dau gure herria, natura eta musika baita, ez? Eta ni uste dute kultura aldetik eta ekimen herrikoi bezala oso politza dela. Hombre, bultzatu bertezen ekimenak, ez? Osea, energisi ipinibiakoenak eta injarra, eta diru, eta ekimen oso politzati euskeri eta kulturi eta beste arte batzuk batzen da bena, ez? Horrelako ekimen batean parte hartzen dudan lehenengo aldia da. Ikaragarri gustatzen ari zait eta bihotz minez esango diogu agur. Hau da guk parte hartuko dugun azken eguna, 6 etapa zoragarri izan dira. Oraindik ez dira oroitzapenak, baina izandakoan denak onak izan dira. Erabateko esperientzia izan da, asko harritu gaitu, ez genuen oso argi zer izango zen eta oso sorpresa polita izan da gauzak deskubretzea izan delako. Euskal kulturan murgiltzea izan da. Argiak itzaltzeak naizena. Iritsi da Urmuga Besaidetik Arrasatera eta orain Goiko Balun Kruin talde galiziarraren kontzertuaz gozatzeko aukera egongo da. Hemen gaude Miguel Zeberiorekin, Urmugaren musika zuzendari artistikoarekin. Zer moduz, Miguel? Ondo, hemen ja aurreneko laurden bat edo ja ibilia eta ia esan sensazio oso politak, erantzun ederra, aldarte goxua, musika asko, izadi asko, gehien bat mendizale, guk ez dugu aukera handirik izan, pixka da, baina gehiagirek ez. Eta bentxe, martxan, Gipuzkoan sartu, eta bain Gipuzkoan zehar ibiltzeko gogotsu. Gaur, Kruin taldean zuteko aukera izango dugu, nolatan aukeratu duzue talde galiziarra? Egia esan, badaukagu aspaldiko harreman personal bat, bera kantaria da, kantari nagusia Julia, eta bera koruztendariare bada, ni naizen bezala, izan naizen bezala gehiago, eta kointzitu egin izan dugu garai batean, bai hemen Euskal eta bai Espainian zehar kontzertuak ematen elkarrekin taula, eta iruditu dituztean, holako giro bateako oso gauza polita izan zitekeela. Zer da eskainiko digutena, zein musika estiloan? Erdiaroko musika, ez orain dela 1000 urtekoa xuxen, ospatzen baitugu aurten Gipuzkoaren izenaren lehen dokumentu ofizial horren 1000 urtekoa, baina bai erdiarokoa. Eta nik uste nuen, pentsatu dut, bai Alfonso Amargarenaren garaikoa, eta egokia izan zitekeela, pixka eta hau jazteko, ez. Urmuga ekimenean, naturaz inguratutako lekuetan izaten dute lekua kontzertuek, zer dela eta Goiko Balu, berezia da?
Bueno, harreman egin gendun, Pesaitik entozela Arrasateko udalarekin eta Arrasateko jendearekin, ze baditugu ere lagun eta ezagunak, eta ibili gina batea eta bestela, ez? Eta ohikoak dira beste leku batzuk hemen kontzertuak emateko, baina, klaro, kontzertuak normalean amplifikazio dute, eta jendeak ez du igertzen inguruan kriston zarata daula, hoi batetik. Gero, bestetik, kontutan izan behar da ere, hau Nafarroko eta lehenago Iruñako errinduko gotorlekoa zela. Beraz, gure aurtengo ideiarekin bat zetorren xuxen, ez? Orduan, bueno, betetzen zituen gehigarri guztiak, eta gero leku polita, benetan, freskoa eta zarata gutxikoa. Beraz, aproposa lekua. Urmugak mendizaletasuna, kultura, musika lotzen ditu, eta kasu honetan zuzara batez ere musika alor horretaz arduratzen dena. Zer da zuretzat Urmuga? Urmuga da, ziur, egin dudan proiekturik sakonena eta anitzena bizitzan, lankide zoragarriekin, nagusiki Felipe Uriarte mendizalearekin, binomioa lujoa da. Bera baita Euskal Herrian ziurrenik mendizale veterano potenteena eta ezagunena eta eskarmentu gehientsuena duna, ez. Eta gero musikalki ere, gure Etinganatuz orkestrarekin, aurten ja 30 urte beteko ditun honekin, holako ibilaldi bat egitea leku ikaragarrietan asko oso ez ezagunak eta noski sekula musikarik eman, holako musikarik eman ez denak, eta bestetik inguruan izateak Euskal Herrian momentu honetan dauden bai talde ezagunak momentukoak, Janus, edo Inaut, Elorrita, edo Olaia, edo garai batekoak ere jada ez daudenak, eta guk zirikatu ditugunak, Anje Dolde, edo Maixa Teixier, edo Alaitz eta Maider bezalakoak, edo ere ez ezagun eta hasi berriak direnak, ez? Xak taldea, edo Hor, edo Mirari taldea Nafarrokoa, saiatzen gara, alden gauzarik eklektikoen izaten. Aipatu dugu gaurkoa 6. etapa izan dela, baina Urmugaren 6. aldia da urtengoa. Bai, bi gauza. Zer azpimarratuko zenuke 6 edizio hauetatik? Urmuga egonkortzen ari dela, bai jenden aldetik eta bai erakundeen aldetik onarpen bat ezagutza bat badu, eta argi dago bertan izaten denak berriz errepikatzen duela, oso desberdina da. Ez dut esango ez ere baino hobea edo okerragoa danik, inolaz ere, baina bai da berezia. Hasi berri da Urmuga, oraindik uztailak 31 bitarte hainbat egun daude tarteko, ze espero duzu? Espero dugu jarraitzea inungo ez usteko etxarrik gaiztorik gabe, hori da importanteena. Gero aldaketak beti, izango dara, gutxina espero duzun lekuan eguraldiak ez du laguntzen, baina hori azkenean, bizitzaotan hori ez da deus, ez? Hortaz animatzen duzu jendea, Urmugaren xarma ezagutzera, ez da? Dudik gabe, bai.